Berdintasunarekin ni aurrenekoa naiz berria. Hortan zeren 74 urte ditu, nire gizona 70 paziak, eta, klaro, ni nahi dut ikasi. Eta alabakin egoten izenean, betez, ama, hori ez dezula zanin behar, ama, ez dakizer, eta jo, eta amorra ematen dit, igual hiru segidan gauzak berdinak esaten ditut. Amorra ematen dit, zeren betidanik ikasitak, oitxurak, eta niretzako hori da oso, bueno, ikasten nahi naiz. Hombre, kezka baina ez zait, gertutik ezer tokatu, niri propio ez, beti entzuten dezu gauzak eta bat beste, baina bai gauz batek pixkat arrakta ditu ditela berdintasunan ingurun, ez? Brigada Morea sortu zanean, ja duela urte batzuk herrin, ez dakin ize momentun, mugimendu bat gehiago, horrelako zerbait bezala ikusi nun. Baina hain bi alaben aita naizenik, oraindik txiki dira, zaharrena 7 urte ditu, baina bai segurtasun puntu bat ematen ditez norbait egongo dela, momentun batian nire alaba atera ezkeo etxera laguntzeko. Naizta behar hori ez behar izan, litzaken hobena ez, baina pozgarri dela, holako mugimendu bat egotea.